Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, hementxe gaituzue beste behin ere. Kafemakinak baja eskatu digu lan eta lan dabil egun hauetan. Hazen olako giro kaskarra. Gaur apirilak 20 da. Zeltas Kortos taldearen zaleentzat egun garrantzitsua. 1981an argitaratu zuen Zeltas Kortos talde espainiarrek 20 de abril izeneko abestia. Lagun bati idatzitako gutun batean oinarrituta idatzi zuen zifuk abesti ezagun hau. 20 de abril del 90. Hola chata, ¿cómo estás? Te sorprende que te escriba. Bai, entzule, originaltasuna ondoko bulegoan, Pues es que estaba aquí solo. Me había puesto a recordar. Eta jakina, taldeak kontzertu eskainiko du gaur, apirilak 20 baita, Madrilen, eta ziur abesti haure joko dutela. Madril urrun dago eta ez dugu astirik emango saioa amaitu eta kontzertura iristeko. Gainera, errepidek blai eginda daude, hau euri jasa. Euskal Herriko txoko gehienetan ari du euria. Bai, baina ederra da. Eta gu, plazetan, putzutik putzura saltoka doazen ero batzuk gara. Egunon, hauen ederra, euria ari du, baina ederra da plazetan, putzutik putzura, saltoka doazen ero batzuk gara. Egunon, hauen ederra, euria ari du, baina ederra da plazetan, putzutik putzura, saltoka doazen. Gaurko egunez jaio zen Ainhoa Gozategi, Gipuzkoar musikaria, Gozategi taldearen sortzailea eta kidea 1980ko hamarkadan hasi zen pandero jole bezala eta bere anaia Asier Gozategi trikitilariarekin batera hainbat lehiaketetan parte hartu zuen. Eta 1982an Gozategi taldea sortu zuten. Trikitian ezoikoa zen formatu bat ekarri zuen Gozategi taldeak, hirukotea. Soinu eta pandero jotzaiez osaturiko bikote tradizionalari beste kide bat gaitu zioten, baxu eta txarango jotzaia. Kideak onakoak ziren Asier Gozategi, trikitia eta hotxa, Ainhoa Gozategi, panderoa eta hotxa, eta Inigo Goikoetxea, baxua eta txarangoa. 1982an hasi ziren erromeriak eskaintzen Gozategi anai-arrebak izenarekin. Gerago, Gozategi bihurtu ziren. Ordutik, harinari, fandango eta porrusaldaz gain, Tex-Mex, mambo, kumbia eta maitasunezko baladak egiten dituzte. Kumbia eta mamboa aipatu ditu Iñakik, eta kumbia eta mamboa ondo ezagutzen dituen artista bat gaurko egunez jaio zen, Tito Puente. 1923ko apirilaren 20an jaio zen New Yorken. Musikagile eta perkusio jotzaile oso ezaguna izan zen, bereziki timbal jotzaile gisa. Bere ospeaz baliatuta Latinoamerikako musika zabaldu zuen Amerikako estatu batuetan, mamboa bereziki. 1959an bere taldea sortu zuen eta sekulako arrakasta izango zuen lehen mamboa grabatu zuen Albanikito. 56tik 60 bitartean disko asko grabatu zituen Cuban Carnival 56an eta Dance Mania 58an besteak beste. Baina bere abestien artean ospetsuenetakoa hurrengo hamarkadan egin zuen 1963an zehazki. Oye, como va? Gerora Santana bertsionatu zuena. Oye, ¿cómo va? Mi ritmo bueno pa' gozar. ¡Ay! ¡Tata! Oye, ¿cómo va? Mi ritmo bueno pa' gozar.
rock, harin, mambo, nik beste estilo bat aipatu nahi dut. Eurodantza. Eurodance. Hoi bai, ez nora, espero zuregatik. Italiar eurodantza zehazki gaurko egunez jaio zen Gabri Ponte DJ italiarra. 80ko hamarkadan Eiffel 75 dantza musika taldean aritu zen. Eta ondoren DJ Gundam, Bliss Team eta Sanguara bezalako taldeekin elkarlanean ibili da. Eiffel 75 esan duzu? Horiek dira Blue, dabate, blue. Hauek. Adi bigarren kafearen entzuleo gure espaziuntzia gidatuko du DJ Txumik. DJ Coffee. Ez dut asko urrundu nahi, baina elektronikara egingo dugu salto. Beste DJ ospetsu bat gaurko egunez hiltzen, Avicii. Tim Berglin Estokolmon jaio zen, 1989ko iraiaren 8an 16 urte zituenean. Bere lehen erremixak musika elektronikoari buruzko foroetan argitaratzen hasi zen, eta horrela lortu zuen bere lehen kontratu diskografikoa. 2013an argitaratu zuen bere lehen estudioko albuma, True. 2015an bere bigarren estudioko albuma atera zuen, Stories. Eta 2016an erretiro hartuko zuela esan zuen arren, 2017an EP bat atera zuen. Ablatzi bat izeneko abarkatu. 2018ko apirilaren 20an bere buruaz beste egin zuen Berlinek, baina 2019an hil ondorengo disko bat argitaratu zuten ingurukoek, Tim izenekoa. I think I just died, yeah, I think I just died. I think I just died, I went to heaven. Aizue, DJ Coffees. Musika gora eta musika bere bilibara, baina ez dugu aipatu oraindik gaurko elkarrizketa guztikoko gonbidatua zein izango den. Neona taldeko Natali Zagirre eta Oiana Rodriguez etorriko dira laborategia dantzan jartzera piano eta hots. Mundu berri bat izeneko disko aurkeztuko digute. Eta Tolofol jaialdia zariko gara, Tolofol jaialdiak bigarren edizioari ekingo dio, gaur kultur programa anitzarekin bihartik igandera herri musika eta munduko musikaz gozatzeko aukera izango da. Tolosan gure laborategitik oso gertu, Topik, Leidor, Frontoia, Plaza Berria eta Euskal Herria plazetan hain zuzen ere. Gaur, arratsaldeko 8:30 aurrera Topikan Abraham Kupeiro, Sabela Kamaino eta Margarita Marinorek soinu ahaztuak kontzertua eskainiko dute. Eta uste dut Kupeiro gure laborategira gerturatuko dela. Eta musikaren prezioari buruz ere hitz egingo du. Edo bueno, musikarekin lotutako produktu batzuk enkantean zenbateraina iritsi daitezkeen. Has gaitezen, Natali eta Oiana zai daude dagoeneko. Apirilako gehi ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Hemen diote, gora trikitie eta kaixo Iñaki, zuekin Iñaki lasa etura trikitixa eta trikitixa gabe, barkatu, trikitixa gabe, zonik ere egin zuen apostu, trikitixa ikasiko zuela. Arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon, aspaldiko kontu dira. Ahaztutan egoenik, hemen promesetan ibili zirela, eta promesaietan Xabi Solanoren kantu bat trikitixarekin jotzeko gai izango zirela. Aipatu zuten, alboan ditudan biek, bata Iñaki lasa etura eta bestea, Goiuri ez eizarandia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze txintxorpegia jartzen duten orain, Barkatu.
Hizketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 381 du apirileko gehi, eta guementxe 3 prez, baino laizter boskote formatuan izango gara, boskotean, eurak musika jotzen da gutxalo egiten, baina bost izango gara, bai. Ongietorri, beraz, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Juri, gogoratzen zea? Zertaz? Gogoratu behartzen hortaz? Elizaren atzen? Edo ezin da kontatu? Gogoratzen Elizaren atzen, zutan itraka, tra flipatzen, alkararakatzen, takora pilatzen, nola nakaskatzen. Gogoratzen nauzua beratzen, motorrak baino gehiago berotzen, biloka morratzen, ez ginen banatzen, ez altzera gogoratzen. 80 bueltan gazte ginena, manifen belaunaldi militanteenak, herrintzaren kurren herri batean, ezkertiara bertzale beti pangatapean. 2010 lehen gazte ginena, hipoteka janditu ideal gehienak, izandako azarro hauetan itzakainez. Iñaki Lasaetura, zein da Presente. maite duzuna? Zein? Ui? Ja, Ui? pertsona asko. Ah. Baina... Hasi naiz, zein da zure maite duta galdetu nahian, eta gero esan dut, Iñaki Lasaetura maite duzuna, rima sonante ingo dut, eta tira. Gora maitasuna. Borkak dio, ni maite nau. Bai, Borka. Baina berak bakarrik ez, besteoke maite zaitugu. Hori da. Cuidao. A ber, nire maite dut, nizakit gogoratzen den jendea, baina fijatzen bali mazate, egun hauetan oraindik korrikako kartelak topatzen dira kaletikan, eta ez dakizen bagarren kilometra ez dakizinek eraman behar du, eta imaginatzen dut magia kentzen badiogu, badala jendea zela gogoratu hortik kentzeaz, eta hor gatu diala. Baina nahi gustatzen zait pentsatzea ez dela horregatikan, dela magia pixka bat emateko oraindikan, eta gogoratzeko denok euskararen alde egunero egin behar dugula korrika, hitz egin edo denakoa. Eta oso polita iruditzen zait hortxe ikustea eguneroko errekoratorio bezala, norbait gogoratzen den arte eta kentzen duen arte behintzat. Bueno, guk horregatik mantetu dugu euskaraldiko ikurra bigarren kafeko ez zibinean. Ez aztu zaigurako kentzea, baizik eta baimena eskatu genien euskaraldiko antolatzaiei. Kiki Amonarrizi zuzenan hemen eskatu genien. Hori da. Eta baimena eman ziguten urte osoan zehar hemen edukitzeko, guk kompromiso horrekin jarraitu nahi dugulako. Haze politak atzen den hor. Da bai. Gogoratzen osoa beratzen, motorrak baino gehiago berotzen, biloka morratzen, ez ginen banatzen, ez altzera gogoratzen. Eta zure maite duta? Nik maite dut batzuetan, eta soilik batzuetan, gure irudimenak duen indarra. Ze gaur hemen gaude, euripean, pixka bat oztuta, ni erdi gaixo, erdi odolusten, denetarik. Baino, momentu batean begiak itxi ditut eta hasi naiz pentsatzen Eric Romer zinemagile frantziarraren pelikula batean nengoela, eta sentitu dut haize beroan ere aurpegian, eta sentitu dut laztan bat aurpegian, eta dena irudimena zen, baino ikusi naiz, pelikula Eric Romeren pelikulak oso argi polita daukate, eta han irudikatu naiz, eta momentu batez, ez dakit oso zoriontsu izan naiz. Seguro ez ginala Inigotan izu begikitxeta zinan bitartean? Ez.
Nik Antonekin gabiltzala esango dut maite dudala aspaldi egin ez dudan zerbait, bide batez. Eta da, Elizaren atzean trakatra. Ui! Pizka garatuko dute, baina funtsian hori da. Bai. Ziur zaude, bai, beharrezko da. Beharrezko da? Bai, maite dut kalea gure izatea, eta momentu batean, ez dakit, igual orain etxea daukazunean, ze batzutan ez zaude etxetik gertu edo ez daukazu leku bat iskutatzeko, eta pasioa balin badator, Elizaren atzean trakatra, baina batez ere, azkenek urte hauetan, iruditzen zait, jende askoren lehen harremantze erotiko, sexualak, eta dena hor pixkat geratu diela, atzeratuta, ataskatu xamar, batzuk moldatuko ziren, beste batzuk ez, elkarre egoteko denbora asko ez dute izan nerabe aroa bukatzen ari direnak, batzutan zea, puritano xamarra gara, eta uste dugu, 25 urterekin hasten dira harreman sexualak, baina estadistikak esango nuke Euskal Herrian 13-15 urtean bueltan kokatzen dituela lehen harreman sexualak, eta, hortarako behar da, kalea. Beraz, Elizaren atzean trakatra oso gauza polita da, eta garaia llegatzen utzi ditugunontzako ere, bada gauza hola politxamarra. Bide batez, maite dut genuen eta eskerrik asko gozate gitarrak. Zuena lapurtzeko aukera izan dudalako. Orduan gezurra zen? Ez dut egia da, xegia. Entzun. Dakola pilatzen, nolako lanak askatzen. Gogoratzen, osoa beratzen, motorrak baino gehiago berotzen, bilota borratzen, ez ginen banatzen, ez altzera gogoratzen. Ui, ez du nahi asionek. Zer dun? Idoia? Eta DJ Coffees bueltan da, eta hementxe daukagu hemendikaten kantu berriena, zuekin elkar banatzeko, ez da la berria. Gure lehiaketa ere ez da berria, baina bai, entzule batek hementxe dio, postal lehiaketa, badator postal lehiaketa, apirila guztia duzu zuen postalak ona helarazteko, eta zera, zuen artean, zozkatuko dugula, Ili Kafe. Ez dugu zozkatuko barkatu. Zozkatuko dugu? Ez, barkatu. Olatuek eskutitza ekarri dute. Gorkak dio ez daukat postalik. Gorka, Hernaniko kioskon salduko ditu, postale arraskok. Edo marraztu. Hori da. Atzo esan genuen, guk mota guztietako postalak onartzen ditugula. Zuk egin marrazki bat, zuk idatzi, zuk nahi duzuna. Moztu ez dakit aldizkari bateko horri bat, eta horriaren atzekaldean idatzi. Ez dakit, nahi duzuna egin horrelako lax bat. Pentsatu. Zuen postalak bidali, Tolosara, bigarren kafearen laborategira, Rondilla kalea 15 Gipuzkoan, Euskal Herrian hementxe izango garagu, eta postariarekin harreman goxo-goxo daukagunez, ekarriko dizkigu zuen postalak. Euren artean, gure epaimaiak balora ditzan, poetika, originaltasuna, mezua, irudiaren beraren estetika, eta balorazioiek bilatuta, akaso zu izango zara, Ili Kafe Makinaren irabazlea, bidali zuen postalak, apirilean zehar, akaso maia eta asirare, hortxe... Eguraldiaren arabera lausotuko dugu, zegia da, ez dagoela, postal giroa dago, baina postalak idazteko giroa dago, ezain beste postalak jasotzeko giroa. Hori bai. Banik kontrako esan behar nuen. Postalak jasotzeko giroa dago, eta baina zain beste idaztekoa. Nik atzerrian nabilela horrelako egun euritxu melxamar batean, kafe bat hartzen, ez dakit lekuren batean, nahiko agerian, alegia, kalea ikusten duzula, pixkat iriaren edo zauden lekuaren martxa ikusezakezula, eta handik postalak idatzi, eta askotan postaletan esan, ez dakit non nagon, eta hementxe jende da bilbi, pasoan, iruditzait postalak idazteko oso momentua proposa hola hori giro. Niretzat momentua proposa da, balkoi batean, eta eguzki izpien artean, momentu hortan idaztea postalak, niri hori gustatzen zait.
Oso ondo, ezingo dugu postal bat bidali eta jaso batera, ze diru aproposa ez da izango. Bidali zuen postalak ideia bat dute hemendik Gorkak izan zeike postal kolekzionistak. Bueno, batzuk postal bildumagile gara, bai, kolekzionatzen ditugu postalak. Eta horixe, arratsaleko 4:20 zuzenean zareten Naiz Irratian, bigarren kafean, eta segituan, neonatarrak aurkeztu behar dizkizuegu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Laino ilune, ni ez topatu nahi. Pauso bakoitza eman da ezer ez ikusteko gai. Beldurrek utzi, gaurkituz bidea. Gaur inoiz baino gehiago naiz, korronte naizea. Natali gisa ezagutu genituen lehenik, jada urrundi irudien 2017an. Eta 2 urte geroago, Garena diskoa argitaratu zuten, handengo Garate estudiotan. Azal berritan esnatu dira pandemia ostean Neona ez izenpean. Natali Zagirrek, Isakarrutik, Andres Intsuak, Gorka Mendizabalek eta Oiana Rodriguezek osatzen dute taldea. Eta orain gutxi argitaratu dute Neona izenarekin argitaratutako lehen lan luzea, Mundu Berri Bat. Baina urrunua. Itzen berri bat, disko berri bat, mundu berri bat. Bigarren kafean, Neona, Natali Zagirre eta Oiana Rodriguez. Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bizten zait barneko sugarra. Elkarrizketa zorion agurekin hasiko dugu. Neonari buruz izan duen azkeneko berria da, Gasteizko txosna banden lehiaketako txapeldunak zeatela, eta ondorio zan joko duzutela, zorionak, hasteko. Jo, mila esker. Bai, eskerrik asko. Egia esan kiston poza izan zen. Ez genuen espero, ez genekin. Genekan ez egun, igual aukera bat izangoa, igual ez. Eta azkenian, izugarrizko poza hartu dugu eta gogo asko gaude egia esan jotzeko bertan. Baina, abuztu hasiera pixkatu urruti dago, eta guain bukaratik hasiko dugu ez, askotan elkarrizaten bukara izaten da, eta noiz izango dugu Neona zuzenan ikusteko aukera, hasiera ekarriko dugu, noiz dakagu zuek ikusteko aukera. Dakau, urrengo kontzertua Laskaun, maiatzako 21an, geho maiatzako 27, Natalin urteak diala. Konpidatuta zaudete. Joko deu Tolosan, bomberenean, la regaderarekin batea. La regadera da gainera Isaken, oida. Isakek dobletingo dugun hortan. Oida. Natalin urteak, Isaken dobletia, vamos. Euskal Herriko herririk onenean. Oida. Eskusaik ez? Ja. Data nola zan, markatu? Maiatzako 27. Ze urduri. Maiatzeko 27 gainera Tolosan ustete egun politia dela. Zatik? Ez dakit musik herria zutela ospatzen. Eta Natalin urteak diala. Noski, gauza asko ospatzeko. Bai. Eta gero dakau beste bat lotuta dokan, ekainak 9 dala ustegun bat. Eta jazta, no? Nik uste listo. Eta gero falta da, oaingoz finkatzeko Gasteizeko txosnetakoa, ez diguela izan eguna oaindikan, baina, jungo gea esaten. Hortxe badago dela, aukera deixente zuek ikusteko bintzat. Bai. Natali, ez dakit gogoratuko zaren, baina 2008ko urrian gurekin izan zinen, lehenengo kafe hartzen, eta akustikoan ere aritu zinen gurekin. Nio garai horretan ez nedon, baina, badakiten bene ibili zinela. Konta iguzu, zer gertatu da kafetik kafera? Azteko, egun hortan bakarrik etorri zinen, eta orain konpainia honean etorri zara. Baina gauza askoz gehiago dira seguro kontatzeko. Bai, egia esan, momentu hortan nik uste hasi ginala bigarren
diska bat prestatzen, Natalina izango zen bigarren diska bat prestatzen, ni bakarrik etorri nintzen, ez? Azkenean Natali izan noen dikan, eta pixkat, ni bakarrik juten nintzen elkarrezketa eta bar, eta urte hortako abenduan, ustet grabatu genula, izan, lehenengo kantua, urtarrian. Otxaian hasiera, bai, Otxaia hasieran Pentsatu duzue Oiana prentxardura dun bihurtzea. Igual idea hobia izangoa, burua baino azkarra da. Bai, ekoizle, piano jole eta prentxardura dun, mendik aurrera. Ideia hona izango litzake. Ez, hori, eginan iten kantak eta prestatzen, Natalin bigarren diska bat, ez, ateatzeko, pandemiagatik atzeatu gintzan proiektu bat, eta gero Otsaiak grabatzea sartu ginean, eta oita gero elkarrezketa, bilera ezberdinak izan genitun gure artean, asko eztabaidatu eta erabaki genuen talde formatu bat izatea ideia hobia zala. Azkenian talde bezala funtzionatzen genulako eta jaetzan hainbeste hasiera baten hasi zanez, nere proiektua Ixak laguntze zehala eta gero talde osatu genula hori dana. Aldatu intzan eta musika ere bai, nik uste ez berdina dela, Natalin diska hortatikan neona entzuten du norbaitek nik uste ikusiko aldaketa nahiko ondila. Eta hori, esan genuen, salto emango deu, naiz eta jadakaun ibilbide horiez galdu nola baite, pentsatu genuen hobeto izango zala. Guretzako talde bezala, baita ere proiektuantzat zentzu gehiago izango zula, eta hoxe, talde bezala gaude, gaur hemen, eta Oianan konpainian ez, bakarri baino hobeto konpainia hobian. Eta noizan nola konturatu zineten horretaz, aldatu hartzen dutela? Noiz pixka bat kontatu duzu baina zertzen abestien sorkuntzan geroz eta pixu gehiago zeuketelako taldekide guztiek, edo zerk eramantzizuen, ze gainera geroz eta talde gehiago ikusten ditugu pertsona baten izenarekin, eta gero taldea direnak, orduan, pixkat kontrako bide hartu dezuezuek. Nik uste, hasiera baten, hasteko Olaiak taldi hau zizu momentu, eta Oiana sartu zen momentuan ikuste nahiko garrantzitsua izan zala, taldiantzat, azkenian, Oiana musikaz asko daki da, nik uste taldia ibei asko eman diola, eta kantuak iteko prozesu hoi aldatu zala, ez? Gehiago denok elkarrekin, edo etzan hasiera baten bezala nik eta Ixakek sortu tain, eta zuek jo kantuak eta listo ez. Talde modu genuen, eta nik uste hartu berreko erabaki bat zala, eta ona izan dela denontzat, denok ondo sentitzeko taldean baita ere. Taldeantzako sanoa, barrutikan ikusi, kanpoantzat ikusita diferentia da, azkenean talde izaera hori, baina nire ustez barrutik ikusita guretzako asko garrantzitsuagoa izan dela, eta sanuagoa guretzako azkenean. Azken fin, koherentzia kontu bazela. Hori da, claro. bai. Sometimes I wanna run, gonna stay for night, going crazy over a guy. Fall back down, everybody, fall back down. Wanna make you see me, fall back down. Elkarrizketa prestatzeko, leku batean, bestean saltzeatzen, informazioa bidatzen, eta ikusiet zuen Facebookeko horriko deskribapen amaieran, esaldi bat, ez dute inor hotz utziko. Disko argitaratu berritan eta inor hotz usten ez dutenez, zein izan da feedbacka? Egia esan, nik uste, ni Natali proiektuan enitzan hor bete-betian egon, baina uste jendiai generalian gehiago gustau zaiola, diska hau, beste baino. Eta nik uste, esaldi hori pixka duela, ze azkenian, jendiak diskoa aitzeunean, aitu dunean igual etzun espero, ze aituko zuen, ze modu batean bestian bai sartzeia oso estilo diferentako kantuak, jutezea diskoa aitzen eta pixkat sorprendituta gehatzea datorren agatikan. Segure bai, diskoa prestatzen hasi ginean, ez ginen hasi pentsatzen bai igual disko, proiektu bat, pentsau, zido junginan, kantuak sortzen eta kantu bakoitzak behartzuena ematen, ez azkenian estilo baten limitatzen, nahi genion kantu bakoitzai eman behartzuenak alik eta hobetu nateatzeko. Eta nik uste hori jendiai pixka sorprenditu bindiola, honeako, nik ustet. Segurazki hori da, ez? Diskoaren ezaugarrita bat, daukan kolorean iztasun hori. Bai. Estilo pila bat, baina bestia tentzuten zu eta hurrengoak aldatzen dizu eta harrapatzen zaitu ere bai pixkat hortikan, eta hori izan daiteke diskonen ezaugarri nagusienetako bat, ez nagusiena, gauza esko daudelako baino. Bai dela, ez, horietako bat. Bai, totalmente. Gaina, grazia egiteit, hau ez dakit dakizuen, baina goratzen naiz urrundoa eta non atea genunean. Osea, horiek ziren gure lehenengo bi singelak.
Eta justo handik pare bat asteta ikusi nun neonako musika zehola sartuta lista batian jartezula euskal metal musika. Claro, non atea zalako bakarrikan, eta non bada kantu bat pixkat igual alo metal antzekoa, entre comillas. Eta claro, gero atea zan diskoa eta ikuste super ez da metal disko bat, para nada. Grazia intzian, ez dakizu ez espero ezuen. Claro, baina beste playlist batean agertziteken euskal R&B musika edo euskal dantzagarriaren musika eta... Claro. Bai, edo zein, ikuste. Bai. Hau da non... Norberak iraganak ere badakartza eta gorkarien bonboiek entzuterakoan badatoz beste iragan batzuk eta adibidez hemen oso eroso sentituko zen Gorka Mendizabal zuen baterista. Akaso beste estilo guztietan ere, baina horrelako ez dakit, puntu gogorre eta gora jotzerakoan ere arek segituan egingo zuen aurrera, ez da? Nola izan da? No, eske nik uste, Gorka oso bateri jole hona da, edozen estilotan daki ondo moitzen, egia da, bai nik uste, pixkat antzagarri gotan, azkenen nola eskastin, bai, denbora asko, hori bauituta da, holare bai, igual ritmo dantzagarri gokine bai, baina olako, hain, basiko eta gogorragoak diren, bai. Oso ondo moldatzea baitare. Baina, ekoizpena sortzerakoan ere hor, bai, ez dakit, nik metal kutsu gehiagiri ez ziot hartzen, baina norbaitek hartuko zion, baina hor badaude sintetizadore batzuk eta beste musika batutara eramaten gaituztenak, eta pentsatzen dut hor errua gehiago dela zure hoian, naiz eta isak ere badela, ez, testura hoien zale, baina uste dut norberak hor bere etxera, eta mena den sinte mordoa, eta diskoan zehar agertzen diren tekstura teklistiko horiek ere, pixka zure ruti datozela ez da. Bai, a ber, egia isako oso salia dala, gauzaketaz. Baina egia ni sartu nintzen, klaro, azkenean nerekin lehengo aldia zan grabatze zuena, ze aurreko diskoa hilundik grabatu, Natalin diska zana. Eta, klaro, pargarria zan, ze ez zegoen behaiek ohituta, eta igual sartze ginean diskoan, eta igual azten nintzen, bueno, oain teklau pista bat, bueno, oain beste bat, bueno, oain sinte bat, bueno, amiztak ize. Bai, pixkat izan da, ez dakit, pixkat experimentala izan da gutzako baiz azkenean, ohituta ez geuden soinu berriak bilatzea jungea. Bai, baina nire errua izan da. Asumo la responsabilidad. Prentxarduradunak galderari buelta eman, baina bukaeran, tak, erantzun. Bai, nire errua izan da. Hori da. Nabari da. Mundu berri batek ere badauka pixka bat barrura begira egindako disko bat bezala ez. Zein da mundu berri hori? Pandemia da, zuen azal berritze hau da, beste zerbait da, edo dena da? Nik uste dena, pixkat dena. Alde batetikan, bai, nik uste pandemiak orokorrian denoi, gizarte osoai, eragin digula ez, barrura begiratze hoi ez gure bizitza birplanteatu edo esan, ze gauza nahi ditut ez nire bizitza, noain, stand-by baten gaudela ez, ze nahiko nuke. Eta gure bai talde bezala, pixkat azal berritze bat, eraberritze bat izan zen, eta nik uste pixkat dena izan dela elkarrekin, eta diskan izenaz pentsatzen eginean, gauza asko genezkan burua, baina nik esaten, naiz eta ez izan, singela edo kantu, normalian diskai batzuta jartze, kantu singela dan horren izena edo. Eta esan genuen, nik jarriko nioken mundu berri bat. Ze hau izan da gutzako, ez gure mundu berri bat sortu, nik uste realitatetik pixkat ateratzeko, ez? Eta gu guztua sentitze ginen mundu hori pixkat sortzeko edo ebaditzeko nola bait. Your smile is now showing through. You're finally glowing. Baina esan da bezala eta entzulea dagoneko hartzen ariko den bezala mundu berri asko daude, mundu berri baten barruan. I'm standing lost in your maze.
dakit oso azaleko den analisia, baina honek estatu batuetara garamatza, musika beltz gospel giro hortara, eta hortarako gaina bildu dituzu hemen Maider Biguri, Enola Arrobarrena, Lurriturriza, Jon Urbieta eta Praixko Aramburu, koro gospeliano xamar hori osatzeko, ez da? Bai, bai, ezke behitu, nik uste, hauitako orduan, euntzan gauza klabe bat, eta gu sortzako orduan, pixkat ez gauden instrumentista bezala pentsatzen ze askotan, bai limitatzen izu inkonstienteki, igual hartzezu gitarra o pianoa o lo que sea, eta azte zea jotzen, eta pixkat zure teknikako, zure zeak baldintzatzen izu sortzeako moduan. Eta gu sortzakoan pixka saiatu gea musikari bezala, baina sortzaile bezala ikusten du, ni enaiz teklista, bea ez da bezlaria, eta orduan, bale. Nik ideia hau dakat. Eta dazkaun baliabideekin iten zaila bergea. Eta gure baliabideekin ezin badeuin berriak bilauko ditugu. Eta hemen ikusi genuen beharra koro bat sartzeko. Eta nola gure baliabideekin ezin genuen, zinean jendia bilauko dugu. Eta horiek dira oso koro, detxo ibiltzea Maider eta Enola ibiltzeia Euskal Herriko Gaztea bez batzan kantatzen, lur beste koro batean eta Praxku da Isaken lenguzua. Eta hor montatu genuen koro bat, 9 pertsonakin guke bai parte hartu genuen. Eta holaxe gauzan. Your smile is now showing through. You're finally. Laizter kantu bat eskatu harko diegu inaki, ez dakit, baina... Laizter? Ointxe bertan. Ointxe bertan? Olo! Benezita? Bueno, aizu zein izango da joko duzuen lehenengo kantua. Bueno, diskoak baditu mundu berri asko, eta guk mundu berri bat sortu dugu Bigarren Kafearen laborategian, ze gure Ronix zaharrari tapaken du, 2 mikro jarri, eta piano eta hotxean etorri zaizkigu gaur neonatarrak. Zein izango da lehenengo kantua? Lehenengo bestia dantzan izangoa. Eta zer duzue kontatzeko dantzaren inguruan, edo zeinekin edo zertan dantzan dabila besti hau? Kantu hau nun, nik pertsonalki momentu batean nun, nahi nun, nien naiz parrandazalia, oso. Enaiz asko ateratzen, baina egun bat izan nun, oian nani baino gehiago. Ez, baina izan nun egun bat nun esaten, egun txarra dakat eta ointxe nahiko nuke atea, kriston parranda bota lagunekin dantzain, eta arazo guztitaz, nola baite, aztu, garai hortan ez zintzan, horiin, eta hortikan atera zan kantu hau. Hauxe da azalpena, eta hau kantua. Bigarren Kafearen elkarrizketa akustikoetan, Neona dantzan. Mapak elkartu dira astro guztien bilkura pozlearen. Azken pieza geri da ilargia eta eguzkia, eklipserik ederrena gaurik bada. Gaurik gaur da hanzturaren zulo beltzena da memoria. Aldatzekorik ezer bat da, ez begira atzera. Dantza, ekaitza gelditu da dantza. Hasiera berri bat da dantza. Helmugarik ez da dantzan da dantza. Erlojoen sinkronikatik dakak lokartu dira unibertsoa. Denboraren gidaria, zauriak loratu arantzak lehundu dira larrosarik. Ederren azuzara, hanzturaren
Hortxe ba lehen kantua gure elkarrizketa akustiko honetan, badatoz neonatarrak berriro entrevista gunera, eta tira, diskonen ekoizpenaren inguruan ere galdetu behar diegu, eta bueno, ekoizle lanetan liburuzkan behintzat alaxe agertzen dira, Oiana Rodriguez eta Isak Arruti, zoi egokitu zeizue, bueno, Oiana, produkzio lan hori, egia da gero talde osoak noski aportatzen duela, barkatu, mikrofona irikiko izet, baina bueno, nolakoak izan dira erabaki horiek, ez da erresa alako disko, ez dakit, anitza, estilistikoki anitza den disko bat ekoiztea, eta erabaki horiek guztiak hartzea, ez? Bai, azkenean, sormen lanetan denok ibili gea. Kantu batzutan gehiago hartu dugu parte guztiok, beste batzuk hasieratikan zeuden pixkat, klaro, adibidez, dantzan Natalin ideia izan zan, eta bastante klaro zeon estrukturalki eta hola, eta holakoak. Baina, bai, egia esan, nik uste musikan apartado diferentetan bakoitzak hartu ditula responsabilide batzuk, eta ekoizpen lanetan azkenean igual, esperientziagatik eta hola, igual isakektanik genekan jakintza gehiena eta hola, eta ez da erabaki bat hartu genula, guk ekoitzeko da azkenean izan da prozesuan parte izan dan zerbait. Eta bai guk hartu genuen pixkat ardura hori. Eta bi ekoizleek adostu dituzte riff asko eta solo asko gitarra eta sinteak unisonoan bateratuta, ahotsetan harmonizatuta, zenbat kaka eman dute, Natali, Isakek eta Oianak, euren beraientzako momentu asko daude hemen, Bai, nik uste guk ja, ez eta genuen, bueno, ez dugu ezer esango zuen artean adostu, erdi banatu, soluen zatia zuek ikusi, eta baina, bueno, Ondo moldatu zeat, Bai, geho berez ondo moldatze gea, Berez. Bai. Gure diskusioak berez, bueno, batzutan diskusioak gaizki bukau izan du, Oiana, gauza desango izut. Isak asko maite du etxe honetan. Kera, etxeko alizela, baina behakin sartu behar bazu, zu sartu lasai. Ez da katarazoik. Sartu, nahi deo, pixkat, salzio pixkat. Beitu, izan zan, paizeten gauza bat, eta erosin dunean, ez dakit ikusi nire teklau bat. Bai, biditan, bai. Nei amak esan zian, Oiana, eta oain soloak inbertu zula, Isak ez da zurekin azerra ukautani. Osa, emate hoia, papela soluana, Isakek dakala. Ba ez. Eta, klaro, sartu nintzen ni, eta hasi zian diskusioak igual, hemen, zukingo ezu, hemen ni hobeto. Baina, bueno, azkenian nik uste geho, bai hartzeula erabaki jazguratik, sino kantantzako onena dela. Hori da. Así que, hortan ados gaude, ezta? Bai. Bueno. Begiak itxi, katea lertzeko, sentitu goizea, zainetan badena. Garate estudiotara jo duzu, berriro. Egia da, bueno, euskal musikagintzak asko jo duela Garatera, Usurbildi Garatera jotzea oso goza naturala ere badela. Bai. Eta, tira, dagoeneko elkar ezagutzen zenutela behintzat talekide gehienok, ez dakit zure kasuan Oiana lehenengo aldi izan den Garate estudiotan? Bai, lehenengo aldi. Baina, bueno, Natalitik ere bazetorren harreman hori, eta nolako izan da, berriro han aritzea, zekakidekin aritu zarete grabatzen gainera, ez? Bai, egia esan oso ondo beti ez dela. Nei Garaten etxean bezala sentitzen ez dakit. Nik uste grabaketa ez denak. Baten kenduta, inoiz grabatu izan dituten kantu guztiek Garaten grabatu ditut, eta nila sentitzen ez etxean bezala, eta behintzat netzako gozada bat datze lasai eotia dakat, eta ondo sentitzen naiz bertan, ez? Eta bai igual, disko grabatzeko garaian, aurrekotik alderatuta, aurrekoan grabatu genuen pare bat astetan, denak segidan normalian nola itealako. Oain gontan, kantuak irunaka, edo grabatze jungea urte luze bat zehar. Eta egia esan alde hortatik ezberdina izan da, ze ez zaude guztiz sartuta ez diskan, ez dakizu nolakoa izangoan, azkazu kantu batzuk baino zaude berriro estudioa sartzeko, nik uste bizi izan deun egoerakin bai ez genekin noiz kaleratuko genuen diska, noiza momentu egokia, eta nik uste alde hortatik bai izan dara igual gorragoa, psikologikoki, ez dezulako ikusten diska amaitzen nahi dela, eta atea nahi dezu, baino ezin dezu, eta kantuak bai pixkanak azakit. Alde hortatik desberdina izan da, baina Garaten bertan, bueno, placer bat beti bezala, baina bai alde hortatik netzat behintzat, ez zaitain beste gustatu segidan grabatzea. Ez grabatzea. Bai, neirez, zuk esan dezun bezala, pixka eta proiektuan nozioa galtzezu. Nik hartuko nion gauza positibo bakarra, azkenean grabago nituen 3 kantu 2008 bateko otsaian,
Geo beste hiru apirilean. Estilistikoki gutxi gara beran multzokatuta zeuden edo batzutan ez? Ez, pixkat izan da. Egokitzen joan den bezala. Oida, Inda iten jungean enean. Oida, hiru eta hiru. Bai. Eta galtu behar nuen nabaritzen dizu ez zuek, agian entzulak ez du nabarituko baino zuek, kolore edo puntu edo zerbait desberdina dutela. Batez ere abeslariak, hilabete noski. batean edo beste hilabete batean grabatua izateak. Ez? Ni netzako bai. Bai? Baina batez ere ahotsean nabaritzen duzu, ez? Bai. Nik ez nabaritu, baina norberak bere ahotsa zen momentutan dago nor bado matizpilo bat, ez? Bai, desberdin, ni behintzat, nik abesteko modua bain notatzetela, azkenengo grabatu genitun kantutan, Bai? hobeto, eta nik uste gauz ezberdina probatzen jun naiz, eta ni netzako, esan igual kantuan bertan ez, baina ni bai nabaritzetela ezberdintasuna nik abesteako moduan, eta gero kanteak iteko garaian, nik uste denbora gehiago izan deulare bai ondo prestatzeko, eta igual bai aldatu jala, batzutan zagarreguak hasieran lehenengo tiraden genuna izan zan gehiago Bai, rock gehiago ez, bai. Bai, bueno, nire gentu, Urrunoa eta non eta hauekin genitun, eta gero igual dantzagarregoak edo Bai. elektronika gehiokin edo produkzio gehiokin. Oantxe pentsatzetela, igual bai estilistikoki pixkat separatuta, baina ez ginen jun hori bilatzea, Ez que nian zan, preparatzen gintua zen einean, grabatzea jun ginen. Hori da. Horre, kolaborazioen artean agertzen dira, lehen entzun dugu Urrunoa kantuan, Jon Basaguren kantuan, aipatu ditugun Maion kantua osatzen duten, koro hori osatzen, koro horren kideak, aipatu ditugu talde kideak eurak ere, Kaki Arkarazu grabaketa eta masterizazioan, Ibai Arrietak egin ditu argazkiak edo argazkia, diseinua bera Oiana Rodríguez eta Natali Zairren artean, bion artean osatu duzu, eta ederraskoa da gainera, eta hemen bada, soka edo ari laukote baten moldaketa. Bai. Ama ari laukotea, Albartife, Maria Bernal, Andrea Lamoka eta Eugenio Madrid, itxututa eta non bi kantuetan aritu direnak, hauek ere musikenetik ekarritakoa dituzu. Bai, itxututan betidanik isakak esatezian, ni parte hontan biolinak ikuste ditut, eta ni hainbeste esan eta nijo, igual, benetako biolinak karriko ditut. Bueno, bi biolin, biola bat eta biolontxelo bat. Bai, eta hori, arregloak idatzi ditun, pixkat nire isaken guztoa, zebeak ideia zekan, aspalitikan, pixkat nire zeakin baita. Eta hor sartu genitun, eta gero non akustikoan, zetakau non kantuan bertsio akustiko bat, hori zantzan, usteet, behin, kantua hola pixkat prestatzen da ziginean, Natalik ekarri zuen ideia kantu horrena, eta zen, akustikoan probauko dugu. Bai, zenik akustikoan sortu nun, naiz eta gero esan nun, egurra nahi dut kanton, baina akustikoan sortu nun, eta beti nekan gogoa entzuteko nola izango zen. Eta gero gauza pilo aldago genitun, harmonia aldago genuen parte batzutan, eta gauzak, baina, jo genuen pianuan, behakin, eta inbeste guztau zitza egun ezak dula jo, igual, diskuan pena merezi du grabatzia, eta, jake kartze dituen, arregloak ingo ditut hemen sartzeko baita. Eta, Olatuak hartu na ondora nolatera esan nonden irtean bidea noiz domaituko den esan non aurkituko uste du diskoa osatu duten parteide guztiak aipatu ditugula dagoeneko, Nataliren lasaitasunerako. Badakite etxe honetan gure lankideen Iker Gurrutxagarekin behin arazotxoak izan zenituela. Izen guztiko goratzeko, eta esan, gaur mesez denak ondo nahi ditut esan. Eta Oianari eskatu dio, Oian, azukartu ardur hori. Bueno, esan eskutan genuen disko askertzen dizuegu gainera, disko diseinu ederrau gurera ekarri zana, baina uste dut bigarren kantuare entzuteko moduan bagarela inaki, edo badagokigula dagoeneko, eta hainbestetan aipatu dugun, mundu berri hoietako mundu berria diskoari izena eman diona. Akaso kantuak ez zion diskoan man nahi, izenburuak berak ematen dio garrantzia diskoari, baina konta iguzu, Natali, nondik nora, mundu berri hau kantua? Bueno, egia esan,
dantzan kantuekin batea sortu nun, ez dakit, urrengo egunien izan zan, edo garai berdinen izan zan, eta hasi nintzen kantu egiten amodio edo maitasuna, edo erromantizismoan aurkako kantu bat bezala ez, ni nire frustraziokin. Eta azkenian, estribilloa iritsi nintzaneako, esatet gero, zenbatetan ikusi dudan mundu berri bat zure alboan, ez da? Justu, nahi nun kontrako efektua lortu nun, eta orduan, bueno, nire aserriak demora gutxi irauntzien egia esan. Mundu berri bate entzungu dugu, Natali eta Oianaren ahots eta eskuetan. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan mundu berri bat, Neonaren eskutik. Ezin azalta, ezin konta, xakamatearen jolasa, maitasuna bere ganatu, zeroiak sentitzen direna. Baina ez da ez, babes lekurik, behin hartzen bazaitu, ezin ies egin. Ezin ies egin. Ez pentsa, ikarak lotzen zaituela, ez mintza, argi baduzu ez garela, ezin konta, zenbatetan ikusi dudan mundu berri bat, zure alboan. Galdera bikoitzen borroka, zer da benetan nahi duguna, agian akatsak zirenak, dira benetan nahi genituenak, nahi genituenak. Ez
Dagoela lasai entzulea, oraindik ere 3. kantu eder bat entzuteko aukera izango dugu eta egia esan piano eta ahotse formatu hontan neon entzutea gauza oso berezi eta oso ederra da, baina noski, instrumentazioaz gain disko hontan entzuten aritu zaretein bat letra eta uste dut Goiuri badagokiola Nataliri gure sarraskiari aurre egitea ez da. Edo biei. Letrai buruz. Hobeto Nataliri. Aztian ere terrenuan Bila gaur nahiko ardura hartu ditutela uste. Nahikoa sartzen dira beraien solo eta beraien borroketan, ez da? Bai, nahi pixkat tokia utzi mesan. Hoxe, ez egin solos planning, hola, solo spreading, ez egin. Hauxe, sarraskia. Sarraskia. Zeba gustatzen zaiten, Candido. Jarriko nuke etxen. Ezaki zertako, baino jarriko nuke korte hau. Zerbait iteko. Eskatu jozu, esnatu ja. Wow! Vale. Ja, kolpetik esnatu gozien. Bai, perfecto. Baina besteateko eskatuko ju. Beste bateko. Hola, astelenetan nahiko burumakur eta zea oten gela. Bai, igual. Motel gaur egunetakoa. Vale, pendiente. 5 bat hilate pasagin itxun sarraskia eskatuko geniola eta sarraskia lortu arte, nire kalkulon arabera datorren urteko gabonetarako izango. Gabonetako paria. Baina jok ezaldu duen bezala, sarraskian letrak aztertzen ditugu, eta galderatxo batzuk dauzkago. Abestiak entzuterakoan eta letrak irakurtzerakoan, ez dakit, kontzeptu geografiko asko topatu ditugu, mapa bat aurkituko banu, helduko naiz nola lan ire geltokira, mapak elkartuko dira, back to my place. Orduan, nik galditu nahi nizuen, bientzatzen galdera, baina Natali entzat bakarrik. Baduzuzuk leku bat munduan nun lasai aske edo erlaxatuta sentitzen zaren? Zaila. Ez dakit. Nik uste etxian, nire herrian, eta nire ez betiko ingurune hortan sentitzen naizera lasaien. Bai, kanpoan izan naizenean. Toki bat aipatu berko banu, New York aipatuko nuke bertan bizi izan itzalako, eta oso berezi izan zen. Bai, ni nire burua gehiago ezautzeko, baina lasaien eta gustoan sentitzen naizen tokia da, nire herria, nire etxea eta nire ingurunea. Aiteke zure lekua usurbil dagoela. Noski. Wow! Eskerrik asko puztela. Agizerren kontua, Añarro herriaz eta herrian izena ez zuela esaten. Eta neonek esan nahi nun. Neonako abeslariaren herri usurbil dela, eta harrapatu etko juri, kontatu naiz. Lasai. Zorionak zuri, eta niri. Alaxe, bigarren kafean ez esango dizuegu, ez dakit, adibidez esan genezake... Kid Can and bigarren kafea. Hoixe, segi ez dagula sarraskiarekin. Gero, beste kontzeptu batzuk errepikatzen direla ikusi dugu, adibidez, beste behin izarrei begira, edo dantzan abestian astro guztien bilkura, edo unibertsoaren indarren talkak. Asko inspiratzen zaitu espazioak eta mundu guzti horrek? Egia esan, ez dakit, beti ukiet zerbait izarrekin eta ilargiakin, ez dakit zeatikan atentzio beti asko ditu izan dit, eta igual diska hontan, ez? Nik uste letra asko idatzite daude, etxetik ate ezintza momentu baten, edo gauza asko egin ezintzia momentu baten, eta orduan izan zala, nola baite zerbait bilatu nahi, eta unibertsua hortxe da esan, gu hemen gaude baino, gauza gehiago daudean, eta ez dakit, inspirazio moduan erabili eta egia esan diskan. Eta gero, badauzkagu hemen bi abesti ingelesez daudenak, eta bietan mezua ez da berbera, baino antzekotasunak badituzte, eta askatasuna, eta ez dakit bakoitzaren jabekuntza, on my own, I'm just like that, feeling myself, horrelako esaldiekin. Kointzidentzia da, bi abestiek horrelako... Justu, bi inglesaz diren bi abestiek mezu antzeko edukitzea? Egia esan, ez da zerbait izan aurretik pentsatuan eukana. Eta egia esan, diskatean arte eta elkarrizketak egin dituten artean ez kontuatu, biak mezu berdina zekatela. Igual aurreko diskan bai gehiago pentsatzen nola idazteako garaian,
zerren inguruan idatzen nahi nun. Hontan, beste gabe, kantuak nondik eraman nauen, horren ingurun idatziet, eta esan, bia bestiak nahiko mezu antzekoak, ez nik uste izan dela gehien bat, eta diskak orokorrean badaude kantu gehiago mezu antzekoakin, hola sentitu izan nahi zela ez diska honen prozesuan ez, eske sentitu nahia, edo ni nire hortan gustora sentitzea, eta bakarrik ere otia ondo dago, eta holako gauzak. Eta orduan nik uste pixkat hola sentitu nahi zelako idatzietela horren inguruan. Ez da izan zerbait esan dela honen inguruan idatzikoet. Eta kaso New York ere ikusten duzu zure askatasunaren hiri bezala, eta horregatik ingelesezko biak giro horretan dabiltza? Bai, ingelesa, azkenean, kanpoan bizi izan ez oso nere bezala sentitzet, ten hizkuntza bat da ez dakitzatikan. Bai, euskera eta gero ingelesa da berezia, eta gaina kantuak idazteko garaian oso errexaite zait, ingelesez sortzea, eta bai abesteko eta soinua asko gustatzen zait, eta ingeleseko irakasle naiz. Nire bizitzan parte da, eta hori nahi gabe naturalki ateratzen zait. Ingeleseko irakaslea naiz. Gainditu duzu sarraskia. Hemen sartzeak txaloak ez zuretazka, Juri, bez? Bai. Aizue, goxo-goxoari gara, baina denborara aurrera doa, eta hirugarren kantuare eskatu behar dizugu, nire geltokia. Lehenik eta bain eskarrak eman barizkizuegu, gaur gure horbiltzeagatik, piano eta hotxean zoragarriak diren hiru bertsio hauek eskaintzeagatik, bi eta datorren hirugarren hau, eta gurtu horretik, noski azalpentsu hori, nire geltokiari buruz zerbait kontatu nahi baduzue. Hasteko mila esker zuei, hemenoteko aukera emategatik, plazerra da beti, bigarren kafean egotia, zakit beste oso gustoa sentitzea. Eta, nire geltokian inguruan izan zen, nik uste diskaontako idatzitako lehenengo edo bigarren kantua, oso hasieran izan zen. Egia zan nik lehenengoa bezala sentitzet, berez lehena urrundoa izan zen. Klaro, kantu hori existitzea, nitaldian sartu baino lehen duetik. Bai. Osea, ni uste, bai... Pleistozen huertaina edo. Bai. Esan duen, bai. Hoi da. Eta... urrundoa baiz da igual pixkat gure limitatikan ez hain urruntzeon kantu bat. Jai gabe egin dut, Eta nire geltokia bai izan zen, pixkat, lehengo kantu hori, guazen pixkat experimentatzia zintek. De hecho, ideia uste isak ekarrizun, emozionauta zeon kantu honekin esan zuen. Hau jita izangoa. Eta nik uste, de hecho, jende gehien nahi guztau zaiona izan dela. Eta nik uste, nik behintzat letra itako garaian, denbora gehien hartu eten kantu edo denbora gehien eman ditena hau izan zen. Ez dakit, kantu beha oso berezia da gauza asko sentiarazi zizkian, eta ordon oso ondo adirazi nahi nun, ez nire geltokia zure tokioi bilatzia nolako izan daiteken, edo bilatzeko beharroi ez nik uste teno dakaula, eta hoxen. Bai, asko goratzen naiz, oso guztu agatu zinela letra honekin. Badoaz neonatarrak, esan da bezala eskerrik asko, gure, zeta akustikora, hirugarren kantu hori eskaintzera. Natal Izagirre eta Oiana Rodríguez bigarren kafearen set akustikoan, azken kantua eskaintzeko neonatar bi hauek eta nire geltoki entzongo duguna, nahi duzunean. Izuztuta geratu da lokartu dira taupadak berotasunetik itxez korronten aurka naiz ondoratu baina ez da amaitu borroka nondik da irteteko atea isiltasun oioak zonditut eta argi bat piztu da bapatean iraganatzea etorkizunerantz ez galdetu non
Keep calm and bigarren kafea. Slip inside the eye of your mind. Don't you know you might find? Ta guk musika giroan jarraituko dugu noski, asteazkena izaki, baina bazpade prestatu zuen, ez dakit, kartera, txartela, bizuma, Etxea zagai jarri, bai, Zergatik? baserriko giltzak. So I start a revolution from my Ez dakit Iñaki esplikatuko izu. zenbat diru agazu, goiuri, boltxikon? Boltxikoa? El txiko, goiorik, ez galdera mota da hori. Ez dauka, neregonak ez dauka boltxikorik. Ukizkero ere, ingoluk, ai, diru, nik txartela nahi bazu eta, hola bizi da, ez ustezu. Aizu! Ja, simpatika. Baina gero zor guztiak ordaintzen ditute, eh? Vale, vale. Mm. Bueno, entzutarekin konformatu eta pentsatu zer egin zen dezakeen dirua biko bazenu. Baina horrena atzera bidei bat egingo dugu. 2009ko abuztuaren 28a. Paris, Rock-en-Seine jaialdia. Block Partyren kontzertua, Block Party taldeko abeslari Kel Okerek hor dago, eta derrepente abestu berrean berri bat ematen dugu kontzertuan. Oasisen zuzenekoa bertan bera geratu da. Arrazoia, Galagarran nahiek enegarrenez ez da baitu dutu, Oh. nobody knows if it's not our day. Bi ordu geroago plazaratu zuen oharra Noel Gallagherrek. Kontzertu eta bira ez ezik, Oasisenak ere egina zuen. Eta oraingoan benetan. Oharreko hauxe zioen, tristura apur batekin eta lasaigarri handiarekin Oasis utzi duala esan nahi dizuet. Jendeak nahi duena idatzi eta esango du, baina besterik gabe ezin du beste egun bat bera ere eman Liamekin lanean. Barkamena Pariseko, Konstantzako eta Milango kontzertutako sarrerak erosituzten guztiei. Tupa. From off your face, 'cause you ain't ever gonna. Noski, eztabaidatzen nolanahikoa izan. Gallagherren anaien arteko eztabaidak ez ziren inoiz nolanahikoak izaten ere. Noelen Gibson ES-355 gitarra gorria txikituta amaitu zuen. Anaien artekoak bezain beste. She's walking on by. My soul slides away, but don't look back in anger. Hori bai. Gitarra erarra zen, baina. Gitarra ederra zen, baina bueno. Hori bai, gaur egun ematen du obeixiago ematen diela, edo iristen dute, dena den harremana baino lehenago konpondu zuten gitarra. Ze Philippe Dubrel luthier ospetsuak eraberritu zuen 2011an. Noelek eskatu zion berritzea, baina antza berrituta gero kontatu zen Oasisen oroitzapena gogorak hartzen dizkiola gitarrak. Eta hori etzaien beste gustatzen Noeli, eta enkantean salduko dute maiatzaren 22an Parisen. Horregatik galetzen dizuen, ea dirua daukazuen. Eske... Polita da, Oso polita da. Bai, ikusten ari gara, baina nik Pentsa- oso eta aitortu behar dizuet. Dirua edukita ere nuke erosiko. Ja. Nik enuke hainbeste diru gastatuko. Kostata erosiko nukeen Gibson 355 bat, 355 bat, zera, berria edo, Bai. bueno, ez dakit bost, 7.000, 2.000, 5.000 euron bueltan erongo da modeloren bat, baina onxan marra balin bada eta garestitxoa dira. Honek, ez dakit, abiatze prezioa non izan dezaken. A ber, bota zenbait, nik esango dizuet, baina bota zifra bat. Zer irutzen zaizuet, izan daitekeela gitarrarena pentsature eraberritutakoa dela, eta zenbatekoa eta- izan like. 25.000 Ez, gehiago. abiatze puntua. Geixeago. Gehiago. Ja. 80.000. Geixeago. Beda, esan dugun bezala, maiatzen 22an Parisen jarriko dute salgai, eta Artpex galeriak eta Lemon Auction enkantetxeak salduko dute. Eta musikarekin eta artearekin lotuta dauden beste 84 loterekin batera salduko dute, baina bueno, atera denetako bat edo aldez aurretik izan dutenetako bat, hau da. Zenbatetan salduko duten?
hasiera prezioa 150.000 euro. Baina hori hasiera prezioa da, eta aurre ikusten dute 150.000 edo 400.000aren artean saltzea. Edo hori aurre ikusi edo espero dute. Nik hementxe galdan, ekanea erdiban erosiko dugun inigo, baina polit-polita gatuko litzak hemen, Bai, oso dotore gatuko litzake, baina zen ez esatea. Beste egun baterak utziko dugu. Barkatu, asistarrak ez dira etorri elkarrizketa akustikoetara. Ez dute merezi euren gitarra Eta hobeto. gure laborategian egotea. Akaso hau txikito egiten digute. Bai, ez. Beste gitarra bat hobeto. Bai, asko hobeto. Eta bueno, lasai hemen. Osea, ez bazaigu iristen 350.000 eta jartzeko, normal utze zait. Baina pixka gutxi gorekin, 4.000 euron truke, Depeche Mode taldeko Martin Gore abeslariaren jantzi bat ero zaiteke. Bueno, 4.000 da hasiera prezioa noski hemen bai. Baina hau, etxoin, musika tresna ez? Ez, musika tresna ez, bere arropa, kasu honetan. Ez da bakarrik musika tresnak saltzen dutena, kasu honetan enkantean jarri dutena da arropa. Musika tresna bintzat gero zuk jo dezakezu, baina... Bueno, hau jantzi dezakezu. Bai, zure neurrikoa bada... Nere neurrikoa ez da, baina hori, 4.000 euroren truke jarriko dute abiera puntu bezala, eta enkanteko ardura duena izaten dute, 2.000 eurora eritsi daitekela. Eta zer da jantzia, 1980ko hamarkadan, hori, Gork erabiltzen zituen BDSM edo, bondage, motatako jantzitako bat, berak jartzen zituen ez, hori, lako beltza, larruzkoa, eta ikusiko da zenbaten sartzen duten. Zagit ere erosten duenak, jazteko asmoarekin erosten duen. Nik uste dut ez da? Horrelako bildumak, edo bildumazaleak behintzat beti erosten dituzte, gero etxean badutelako txokoren bat jendearen aurrean erakusteko. Eta esan ditugu, 85 lote direla, maiatzean aurkeztuko direnak, eta beste produktatako bat ere iragarri dute da zein den, eta da Jimi Hendrixen vinilo bat. Baina ez da nola nahiko vinilo bat. 1976an Jimi Hendrixek Experience taldearekin batera bira bat egin zuen, eta bira horretan Frantziako zale batek haien gana hurbildu zen, Jimiren gana eta besteen gana, eta haien sinadura eskatu zuen. Viniloa sinatu zuten denek, eta 1976an ona aukidu zale horrek gordeta, eta bain saltzea erabaki du, enkantean, zen aizu esatea, ez dut esan zin zango den prezioa, baina Hendrixen zale amorratuentzako gutizi ederra da. Seguru baietz. Nik historio bitxi bat irakurri nuen aurrekoan sinaduraen inguruan. Esan duzu, Jimi Hendrixek sinatu egin zuela ez, eta hor dagoela balioa horrek du. Sinatuta egoteak aurrekoan irakurri nuen, eta ez dakit ze liburu zen, baino enkantean jarri omen zuten, pentsa, ez dakit, Cervantesen sinadura. Eta bakarra zela, eta munduan bakarra zela, eta kontserbatzen zen sinadura bakarra zela, eta orduan gizon batek erosi zuen. Eta handik urte betera edo, beste enkante batean, berriro, Cervantesen sinadura, eta sinadura bakarra, eta hementxe daukazu. Eta, klaro, noski pertsona horrek, urte bete atzerago erosi zuen, sinadura bakarra zela uste zuelako. Eta horregatik erosi zuen. Beraz, urrengo urtean, saltzen jarri zutenean, beste sinadura bat, berak erosi zuen. Eta beraz, bi sinadurak zituen, ez ziren berdinak. Beraz, bazekien horietako bat faltsua zela. Edo biak faltsuak zirela. Baina badakizu ez ere egin zuen? Zintzun. Bat, hausaz aukeratu eta sutara bota. Ze, berarentzat, balio gehiago zuen esklusibitateak benetako sinadurak baino. Ze, agian errezuena benetako sinadura izan zen. Baina bosta xola berari hori, berak nahi zuena zen
bakarra, bat eta bakarra, eta hori edukitzea. Eta berak eukitzea. Noski, berak edukitzea. Bueno, hori da pixka bat NFT-en munduan eta gertatzen dena, ez? Horregatik ordaintzen duzu. Nik ez da Jimi Hendrixen vinil horrek zen balioko duen, eta zenbat benetazko balio izango duen, edo oraindik aipatuko ditugun beste batzuk. Baina ari naiz ikusten, Abraham Coupeirok ekarri duen instrumentu bat, horre gure estudioaren amaieran, eta horrek ez dakit dirutan zen balioko duen, baina balioa, historia, bizipenak, noizti datorren pentsatze dutxak, hotzikara sortzen du. Bueno, ez ditu gauzak aurreratuko, gero izango dugu aukera Tolofolkeko lagunekin aritzeko eta Abraham Coupeiro entzuteko ere, bai, baina hazi instrumentu puxka, bueno, hortan da gero kontatuko. Eta ez dago enkantean gainera. Ez dago enkantean hori ez. Baina, bueno, Noel Gallagherren Gibson gorria atzaizu gustatu? Lasai, ez dago problemikan. Nei gustatu zaite. Bai, gustatu zaigu. Entzulei, balizko entzulei gustatu zaionari esaten egon. Zaiera gustatu norbaiti? Ba, bueno, ez da ezer pasatzen, edo ez dezula ordaindu nahi hainbeste, ba, bueno, orduan agian bai badaula problema, baina, bueno. Nahiago dezuen 1979ko Fender Mustang bat? Ezkerrentzako egina preseski? Nik aukeran ez dut nahiago, ze eskuina naiz. Eskuina ez? Bai, eskuinarekin. Are gehiago. Esaten dudan ezkerrentzako hau, Kurt Cobainek Smells Like Teen Spirit abestiaren bideoklipean erabili zuen Fender Mustanga bada, erakargarriago da. Zuntzako? Badauka zerbait, noski. Vale, bidaiatu. Maiatzaren 20-tik 22 New Yorken egotea gomendatzen dizuegu horretarako. Enkanten jarriko dutelako. Bueno, gaur egun enkanteetan parte hartzeko etxetik egin dezakezu, ez? Telefonoz eta internet bidez eta... Bai, baina nio esango luke bezala. Gauzat esango izuduko, Juri. Lima daukazu dirua. Hori enkantu horretan parte hartzeko New Yorkera juteko aukerare eta dirua badaukazu. Baina ni oso lanpetuta bizi naiz. Hori egia. Bigarren kafeak nire egunak xurgatzen dizkit. Hori egia da. Baina, bueno, Julien's Auction enkantetxeak Music Icons izeneko jardunaldiak antolatu ditu egun horietan. Zen dugu, maiatzaren 20-tik 22. Eta aipatu dugun gitarraz gain 1200 produktu baino gehiago eskainiko dituzte, denak musikarienak. Hau da, melomanoak eta bildumagileak hortzak izerretan jartzeko moduko eskaintza bat. Baina diru hori gero, zeinek jasotzen du? Ai, galdera ona. Ah. Pike eta Rubialesi galdetu, komisioak eta... Zer dan kontua? Bigarren kafean galdera onak egiteagatik ordaintzen dizutela. Baina arajun eta galdera onak egiteagatik ez dizinork ez oroparituko. Ba, bueno, esan dugu, 1200 produktu baino gehiago eskainiko dituztela, eta, bueno, tartean imagetuko zuen bezala, haude talde pila bat, eta denak ezagunak, Beatles, Eddie Van Halen, Queen, Elvis Presley, Lady Gaga, Michael Jackson, Madonna, Little Richard, Elton John, Bob Dylan, Eric Clapton, Cher, Bob Marley, eta pila gehiago. Eta bakizu zer? Produktu horiek zehatz-mehatz zein diren aletzen duen katalogo bat ere prestatu dutela. Noski, maiatzetik aurrera, katalogoa nahi dezue? Bai, jakiteko nik ikusi nahiko nuke ez dakit Elton Johnen ze guzkitako beta aurreko salduko dituzten. Primera, €1 mesedez, $1 mesedez. Jakiteko? Jakiteko, katalogoa erosteko, katalogoa eskuartean edukitzeko, $1. Noski, guk hemen Euskal Herritik erosten badugu, bidaltze gastuekin, ja izango dira, $120. Garai baten izatezan, se mira, pero no se toca, no? Baina ez da beirature. Se mira, se paga, pero... Ai, ama. Hori euskotan zema da? Euskotan? Bai. Laro gehi... Ez da gitu, kontua da, ze garaiko euskoa dauzkazun. Ze hor depreziazioa, denetarik hango da. Bale, orduan ez dut katalogorik nahi. Bueno, ikusita katalogak $1 eta ez dakigu zenbat eusko balio dituela, ez da herritzekoa izango Kurt Cobainen gitarra 600.000 eta 800.000 artean salduko dutela iragarri zana. Badakizu zenbat kroketa erosi daitezken diru horrekin jateko gaietzean kroketa kopurua eros ezakizu. Kroketak. Bueno, pentsatzen duen bezala eta esan dezuten bezala 600.000 edo 800.000 euro asko dela irutzen zaizu, ez? Nei pentsatzen etzaita harritzen, zuen pentsatza hori diru asko dela gitarra bategatik. Bai. Bakizu, txikikeri bada. Zergatik.
ba, munduan enkante batean saluden gitarra garestienarekin konparatzen baldin badugu, ez da ezer. 2020an, Peter Friedmanek 6 milioi eurotan, errepikatu dut, 6 milioi eurotan, erosi zuen Martin D-18E gitarra bat. Eta badakizuen noren zen gitarra hori? Ez. Ba, Kurt Cobainena ere bai. Ara. Baina kasu honetan, Smells Like Teen Spirit bideoklipian erabili beharrean, MTVko Unplugged, kontzertu elkarrizketa akustiko hietan erabili zuen. Hori bai, 6.000 euro xautu zitunez... 6 milioi. 6 milioi euro, barkatu, 6 milioi. 6 milioi euro xautu zitunez, ba behintzat gitarraren funda originala ere jaso zuen, pegatina batzukin eta horrela jarri zizituna. Osa, esan txoten, ez horregatik, Peter, funda zuretzat. Begira ze ondo dizu. 6 milioi euro. Pah, txamponak. Eta badaude ere milioietan saldu diren beste gitarra batzuk, adibidez Pink Floydeko David Gilmourrena 4 milioi eurotan saldu zuten, eta beste hainbeste. Baina, onaino gaurko zenkantetan saldutako musikaren nondik norakoak. Beste batean kontatuko dizuegu nola den posible 2 milioi eurotan saldutako vinilo bat gaur egun poliziaren eskuetan egotea. Eta inorek ezin duela entzun. Jo, ze pena, ze droga bintzat konsumitzen dute. Eta viniloakin ez da gozta pasatzen. Ba ez galdu bigarren kafea eta egunen batean kontatu bezugu. Nora doan kontroletan rekisatzen dizueten gran motxoa. Arratsaldeko 5:28 minutu izango dira segituan, eta guk tartetxoa hartuko dugu, azken agur eta prestakuntzak egin eta Tolo Folkeko lagunekin gaurko saioaren azken ordu erdiari heltzeko. Atzera kontaketa ere martxan jarri dutenentzat, 3 ordutxo, oraintxe Tolo Folk jaialdiaren 2. edizioa martxan jardadin. For the grave, that's okay, weren't sure. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa, Istitzu Pinatxorekin. Aba, talde suediarra ze izan zen hau, eta zer den gaur egun oraindik ere. 20. mendeko mundu mailako talde garrantzitsuenetako bat zalantzarik gabe. Mamma Mia, Waterloo, Chiquitita edota Thank You for the Music bezalako kantuekin
mundua konkistatuzun laukoteak eta gaur gramofonora ekarri nahi izan ditugu, justuki 1967ko apirilaren 9 aditzen ari garen Dancing Queen abesti ezaguna Estatu Batuetako lehen postura ailetu zelako. Arrival izeneko abaren laugarren albumeko bigarren singela izan zen Fernandoren ondotik, eta ordutik taldearen kanturik ezagunenetako bat da Dancing Queen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gelditu makinak. Baimenduko didazue spoiler txiki bat egitea. Gaur gelditu makinak saioan gauden lekuan gaudela eta zaudeten lekuan zaudetela, adi, mapa kognitibo bat egingo dugu. Izan ere, ze harreman dugu ingurunearekin? Nola irudikatzen dugu? Zer eragin ditu gugan eta gure identitatean? Psikologia arlotik ikertutako kontua da, eta gaia aztertzera dator Olaia Larruskain ingurure, psikologiako irakaslea. Mapa kognitibo horretan kostaldea agertzen alda? Hemendik 5, 10, 20 edo 50 urtera berdin marraztuko altzen nukete? Ez diogu eukalipto landakitagat kopuruagatik, itsas mailagatik baizik. Fermin Alvarez geologoak itsas mailaren bilakaera du ikargai eta oinak busti ditzan gonbidatu dugu. Gelditu makinak saioaren atlas kognitiboa osatzeko, hauxe 26. ekinaldia. Asteragoaz. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Doinu hauek eta bestelakoak, aintzinakoak eta garaikideak, gertukoak eta urrunekoak denetarik bilduko du, aipatu dizuegun bezalaxe. Gaur, atzerapen, bizpahiru minutuko atzerapenarekin hasten badira, 3 ordu barru, zehazki, abiatuko den Tolo Folk jaialdiaren 2. edizioak.
Privilegiatu xamarrak ere bagaraz, 3 ordu barru Tolofolk jaialdiari irekira emango dion musikaria, eta, bueno, musika gilea, musika instrumentu sortzailea, ikertzailea, eta askoz gehiago ere badena, Branko Peiro gurekin izango dugulako gaurkoan, gurekin dugulako dagoeneko gaurkoan, baina, haren instrumentu bereziak entzun aurretik, noski, Tolofolk jaialdiaren nondik norakoak ezagutzeko, joan den urtean bezalaxe gurekin ditugu, dagoeneko itzorduari zintzo helduta, Tolofolkeko antolakuntza taleko bikide, Gariko Jobergat eta Manex Urrozola, bioi arratsaldeon, eta ongi etorri begirro hau bai bigarren kafea. Arratsaldeon, eskerrik asko ekipo. Igari jakin jebakin mikrofono horbildu barazeokela, bestela alperrik egeiz, Itzei altitzen dio, Bai, igual, pixkat altxa beharra duzu. Bai. Altxa pixkat mikroi. Hortxe. Horrobeto. Hola, bai. 3 ordu geratzen dira, besterik ez Tolofolk abiatzeko, atzean utzitako lanak, buruko minak, kezkak, zalantzak, goraberak, hori dena ere aipatuko dugu, baina oraintxe olatuaren apar leunenean egongo zarete, aurretik lan asko dagoela jakinik, Manex, baina dagoeneko jaialdia errealitate dela eta abiatuko dela jakinik. Bai, 3 ordu barru eta 300 metro eskasera, hemendik gaina. Inigo, hemengo estudiotik 300 metrora dagoen Topik aretoan abiatuko dugu jaialdia. Ondo esan da bezala kontzertu berezi batekin. Gero aipatuko dugu, baina 3 arrazoi badaude gutxienez kontzertu hau berezia izateko. Eta Tolofolkeko prestaketa lanak, egin ditugu. Buruko minak gutxi, gari? Nahiko ondo pasa dugu. Goizen baten igual bai, Elkarte giroan antolatzen dira, horrelako jaialdiak askotan, eta gero biharamunak ere izaten dira, lagosiak. Bai, iaz ez gendu bate izan, eta aurten zorionez, pixka bat hobetzen goazen itxurangatik edo, bieran batzuk izan diteu, baina holako gauzak antolatzeko nik uste lagun arte hortan ikia askoz egokigoa dela. Asmo handia dago hemen, ambizioa dago, ez da edonolako jaialdia, datozen 5 egunetan Tolosan izango dena, aipatu ditugu atzerrikoak, bertakoak, beste garai bateko instrumentuetara eta halako lan etnografiko, antropologiko eta musikologikoetara joango direnak, eta aldiz oso musika garaikidetik ere hariko direnak, denetarik nahastuta gari, baina nahastu duzu, zuek ere burua eta nahastu dituzu bazterrak eta jozko jaialdi bat egiteko, Bai, burua 4 buru gaude eta buru handi xamarrak 4 ere, orduan bai, ze pentsatu asko izaten dugu urtean zehar, saiatzen gea aldik eta gauza ezberdin, baino kalitatezkoak eta nolabaiteko eduki bat eskaintzen. Ze izan da, esan Manex? Ez, labur bilduz esaten deuna da, Euskal Herritik hasi eta Mongoliaraino joango garela urten, munduaren beste puntaraino, eta tartean pasako garela Kubatik, Galiziatik, gaur Abran Galiziak ordezkaria, Asturiasetik, Kataluniatik, eta noski izango ditugu Bizkaiko, Gipuzkoako, Lapurdi, Xuberoa eta Nafarroa bereko artistak. Hori da pixkate eslogana edo titularra. Eta ez da gutxi. Horre lan asko dago atzean, eta hurrengo gunetan gozatzeko moduko, kontzertu asko. Lehenak gaur 8 Topiken aipatu bezala, txotxongiloen museo eta esango nuke eraikin magiko horretan, aretoa ere bada, magiko xamarra, bada ederra, badakite Abramek ikusi orduko esan duela, hau leku polita da. Sonidos olvidados, Abramko Peiroren kontzertu berezia, Margarida Mariño txelistarekin eta Sabela Kamaño akordeonistarekin batera. Hasiko gara, hasieratik. 3 arrazoi aipatu dituzue, kontzertu hau inor galez dezan. Bide batez entzulari aurreratuko diogu, 3 ordu dituzue antolatzeko, 2 sarrera dauzkagu zuen artean zozkatzeko, 688-722-444 telefonoan, WhatsAppa edo Telegrama bota, hemen ere streamingen bitartez jarraitzen gaituzuenok idazteko aukera baduzue, Tolofolk jarrita, edo sarrerak, edo Kupeiro, edo nahi duzuena, guk ulertuko dugu, eta gaur saioa amaitu eta ordula ordenera, alegi aurrengo hemendiken ordu erdi pasatxora, hartuko ditugu idatzi duzuenen artean, zozketa azkar bat egin, eta idatziko dizu gaizue, sarrerak zuretzat, eta Topikera Tolosara hurbil zaitezkete kontzertu hori gozatzeko. Zergatik? Manex? Ale batetik eta labur, lehenengo arrazoia, aipatu dituzun guztiengatik. Topik, estenatoki berezia, edukia, zein baino zein, Abranen aurkezpena egin dezu, ikaragarria,
laguntzaileak ez dira nola nahikoak ere, Sabela eta Margarida, hori lehenengo arrazoia da. Bigarren arrazoia da, efemeridea, kuriosidadea, bitxikeria, gaurko egunarekin, lehendabizikoz, kulturekintza bat, barruko antzoki batean, gozatu ahal izango da derrigorrezko maskarari gabe. Wow. Egia da! Hortan ezkinen jabetuta. Aiba! Today is the day, gaur da eguna. eta orduan, guk egia esan jakin genuen, justu prentxaurreko egin genuen, bezperan, argitaratu zen albistea, eta bi aste lehenago prentxaurrekoan ja esan ahal izan genuen hori da. Bai, hori da, bigarren arrazoia. Eta hirugarren arrazoia da, kamiseta hau. Kamiseta hau da hirugarren arrazoia, ze ikusten dezuen bezala, kamiseta honen diseinua da kornua dago inspiratuta, Abranen kontzertuetan, eta Abranek bere kontzertuetan erakusti eta jo duen instrumentu honetan inspiratuta, kimetzeko lagunek egin digute, oparitu digute, oparitu digute. Ederra da kamiseta hori. Esango nuke hau, aintzinako Galiziako instrumentu bat dela, ez da? Pues ahora nos confirmará mejor. Instrumento gallego antiguo es el cornu. Espera, que abrimos ese micro que está un poco alto para ti. Hemen txegara, a ver, lortzen dugun. Gauzak behar bezala egitea. No, es un instrumento que, digamos, los romanos hicieron exclusivo, aunque... Erromatarrek esklusibo xamar egin zuten instrumentua da. Iberiar penintzulatik sortu eta Erromatar imperioak edatu zuen, baina berak adar originala joko du gaur. Esos valles tan similares como los que tenemos nosotros, como los que tenéis vosotros aquí, un instrumento súper antiguo y además original. Gurera, Galizia inguruan eta gurean ere, imagina ditzakegun umel, berde eta ederraskoak diren instrumentuak. Bueno, hori ze azalpena, kornuari dut, Kamiseta egin digute derra eta hoxe ez, atzeko inspirazio politorrekin, eta orduan, pentsatu dugu, hori jaztuek kudeatu nahi zen bezala, baina gonbidapenak entzuleentzat eta kamiseta ekipoarentzat. Zetaia du kamiseta horrek? XL, beraz, igual jefearentzat izan beharko dugu, ez dakit, moldatuko ikusiko dugu, baina kamiseta oso da ederra, eta lortzeko modukoak dira, salgai daude, edo ez, nola da hori? Bai, kimetzen kolore hau ez, kolore hau zuena gurea da. Esklusiboa da. Baina kimetzen bertan korreo kaleko dendan badaude eskuragarri beste bi koloretan uste dut. Oso politia da kamiseta hori. Sarrerak esan da bezala Inork Abranku Peiroren kontzerturako azken orduko plan bat egin nahi badu, 688 722 544 telefonora, WhatsAppa eta Telegrama irikita dauzkagu, eta gure streamingen ere idazteko aukera baduzue. Dolo Folk, Kupeiro, kontzertua, berdin dio. 6ak pasa eta programa amaitu orduko, zozketa hori egingo dugu. Hirugarren arrazoi bat falta zaigu edo dagoeneko hirurak esan ditu Manesek, ez da egitemen arrazoi asko dauzkagu gor Kupeiroren. Esan ditu? Bai, dena esan ditu. Tokia edukia eta... Kamiseta. Badakizue zein den laugarren arrazoia do laugarren aitzakia? Bota. Musika bera eta instrumentu hauen sugerentzia, eta uste dut Abram entzuteko aukerare badugula, beraz, Abram nahi duzunean, instrumentu hori ere gero azalduko digu. Zer den, ze gu hemen flipatzen ari gara, Goiurik kamaran jarriko du streaming hori askar, danos un segundo, Abram, que enseguida te van a ver, eta hortxe izango gara, igual planoa pixkatiriki goruntzere ikus ezagun, instrumentu horrek metro 80 bat izango ditu, bai? Eta hortxe daukago, gure aretoa gaur nahaztu xamar dabil, pianoa jotzen ibili dira neonatarrak, barkatuko diguzue, baina bai, nahi duzunean, Abran, adelante.
Wow. Eta esango nukio gerezpa naiz, hori kornisa dela. Karnizelta, eta azalpena ere eskatuko diogu. Si no estamos en un error, este es un instrumento que viene desde la edad de hierro, Abraham, y que tiene que ver con el mundo celta. Bueno, cuéntanos tú más. Galdetu diogu. Que los protagonistas de este instrumento fueron los celtas, aunque es un instrumento que se encuentra por toda Europa en la edad de hierro. Europa guztitik topatzen den instrumentua, Europar. Son los romanos que tuvieron que sufrir cómo maniobraban los celtas al compás del sonido de este instrumento, ¿no? Erromatarrek behiratu zuten, keltiarrek nola egiten zituzten maniobrak instrumentu honen konpasean, gu da instrumentua. De paz, porque es un instrumento baina bake esperantzarekin eta etorkizunera begira musika egiteko instrumentua dela, modulazio gaitasun handikoa eta atmosfera berriak eta sortzeko aukera ematen duen instrumentua, karnixa. Bueno, hortxe azalpena, berriz ere gure protagonistara itzuliko gara, eta gero berriro Abramen bideo hori hartuko du, ze baditu instrumentu gehiago, instrumentu mordoa, eta gaur kontzertuan, uste dut, denak ez dakit, baina batzuk ezagutzeko aukera izango dugu, ze bere kolekzioak 200 instrumentu zaharretik gora baditu, ez da, Gari? Bueno, Galizitik honea kotxen etorri eta 200 ez dituzte ekarri ditunik, baina mordo bat ekarri ditu, denak ere oso aintzineko instrumentuak, oso instrumentu bereziak, eta guretzat jaialdi bezala, benetan horre bada maila honetako musikari baten presentzia gozatzea. Galiziatik datorren maila handiko musikaria, baina gertuagotik ere badatozkigu, Lapurditik esaterako Michel Duku eta Caroline Phillips izango dira, bihar bertan, ostegunean, gaueko 8etan, arratsaldeko 8etan, bidaia izeneko kontzertu eskintzeko, plaza berrian, hauek ere, oker ez panaiz, lehenagotik ere, Tolofolkekin harremana izan dakoak badira, naiz eta lehenengo edizioan ez zuten jo? Hori da, oso ondo esan dezu. Michel dagoeneko Tolofolken laguna da, iaz Leidorren jozuten Orekate Ixa taldearekin taula gainean izan zelako. Eta orduan ja harremana bertatik dator, aurten proposatu genion bidaia bikotea, bere bide lagun eta taldekide Karolinekin jotzeko, eta bere ala esan ziguten baietz, hori da, bihar izango da. Eta gitarra ofizialean 8etan plaza berrian iragarrita dagoen arren, euriarengatik B plana Berdura plaza izango da. Berdura plazan estalita dago, entzulentzat erosoa da, musikarientzat ere bai, eta beraz Berdura plazan izango da. Eguraldiarekin arazorik sortuko ez duena, ostiralean, Leidor aretoan izango den, kontzertua Xabi Aburruzagak eskainiko duena, bertan bere azken lanetik ariko dira, aurrez aurre, zuzeneko diskoso bat aurkeztu zuen uste du Durangoko azokarako edo hortxe bilizirela, eta hori izango da, Leidorren eskainiko duen emanaldia. Xabi Aburruzaga, band, musikari kargarri ez inguratuta Gari, eta Leidor aretoaren goxotasun eta ez dakit areto izakera hortan gozatzeko moduko kontzertua. Kaldekoan aldean beste agian intimoagoa edo beste formato bat da, eta Aburruzagabea musikari izugarria da, talde oso ona du, eta aipatu behar da gainaz, talde horretan bertan Tolosako musikariak ere izango direla, orduan nola ez Xabi Aburruzaga zelako musikari bat ekarritu algokea. Aterpean ere izango da bestea, gaueko 10:00 frontoien, Tolosarrak ez diren entzat, Euskal Herrian askok ezagutzen dute Tolosako Biotibar frontoia, pilotazaleek bereziki, baina askok ere ezagutzen dute frontoi horri itxatxita dagoen Kafe Fronton mitikoa, bertan jatetxe haundi izateaz gain, urtetan Roberto Ruizen eskutan izandakoa, taberna, areto, kontzertu, kafe antzoki batetik hurbil xamar egon daiteken zerbait ere izan da urtetan, bertan blues jaialdiarekin ere bat egin izan dutenak, eta oraingo honetan, Tolofolkekin ere bat egiten dute. Habana 3, Oskar Ril, Alberto Delisle eta Mandi Figueroa, askorentzat La Jodederako kide bezala ezagunak direnek, osatzen dute taldea, ez da aldaketarik baden. Aldaketa daude, hori da. Imprentara bidali genuenan egitaraua, Habana 3 izenarekin bataiatu genituen, 3 kubatar bat zelako, eta Tolofolkerako propio osatutako osaera ingo zutelako, baina
Dagoeneko boskotea da, beraz, Habana bost edo, Errona 3tik 5 pasatzaigu, eta Habana bost izango da, Norge Paz Urkia ere bertan izango dalako, eta Txema Solanak ere parte hartuko duelako, beraz, boskotea bihurtuko zaigu, garbi genuen hasieratik, sesio pixka ganberrotxeago bat edo nahi genuela Tolosan, kubatarrak, soinu zoragarria prentxaurrekoan bertan ja kantari jarri genituen, eta seguro gozamena izango dela. Bide batez baliatuko dugu abisatzeko kontzertu horren soinu teknikarekin izango denari 3 beharrean 5 musikari izango direla sonorizatu beharrekoak, eta oraintxe jakin berri du, baina ondo dago horrek ez du. Hemendik ostiralera, Habana 7 arte ere, badago. Ez dugu deskartatzen. Aukeran rontzaleak garen ontzako Habana 7 beti ere hobea, hori zalantzarik gabe. Baina biharamuna baldin badago, zerron giroan izango dira hainbat eta hainbat folk eta musika kubatar zale ostiral gauean, larunbat goizean, Kalepoza, 11etatik abiatuta, Tolosaldeako, Kataloniako eta Asturiasko musikariekin. Asturiastik gaiteroak, Kataloniatik graiersak eta txistulari eta dultzaineroak Tolosan, Udaberri dantzataleko fanfarrea, instrumentu pila, ez da gize festa aterako dan hemendik? Ze marmitako aterako dan? Tolosan larunbat goizetan beti izaten da kalean musika ikusi poza, eta zer da, eta zerbait egongo da. Tolofolkeko larunbat goizari indarra eman izan diogu, eta horregatik Kalepoza marka hori sortzea, eta aurten ikuste funtzionatuko duen gauza izango dela, eguaraldiak pixka laguntzen baldin badu bintzat, eta tartean lagun handiak izango ditugu. Katalunian Torrellas de Llobregateko graiersak, Asturiastigen iaz parte hartzaile izan zen Hector Braga etorriko da bere beste formato ganberroago batean, Udaberri eta musika eskolako txistulariak ere izango dira, Giro Arte Dultzaina taldea eta Udaberriko fanfarrea ere bainoski, eta horixe, larunbat eguardiko bermuteo alaitzeko asmoan. Ganberroa bazen asmoa, ganberroa izango da emaitza horrek bintzat, itxura bintzat hartzen diogu hartu izaiokegu. Asteburuko plangintzari, asteburu larunbat arratsaldeko eta igandeko plangintzari segituan helduko diogu, baina beste bizta izua bota bar diogu gure gune akustikoari, ze bertan daukagu Abran Kupeiro, eta entzun nahiko dugu, Abram, aquí también con mucha rever? Ondo dago, irikiko dugu mikrofonoa, eta entzungo dugu, eskaintzeko duena. Wow. Eta konta diezagula Abramek zertzen instrumentu hau, que nos cuente Abram Kupeiro cuál era este instrumento y qué tiene que contarnos acerca del instrumento. Bueno, este es el instrumento que te comentaba, que es un instrumento encontrado, un instrumento olvidado por alguien en el medio del bosque. No le hemos tocado en absoluto. 3 agujeros digitales, uno para poner un cordón y otro muy rústico para soplar. Soka jartzeko eta beste bat oso oinarrizkoa putz egiteko. En lo más humilde y en lo más sencillo radica la más absoluta de las bellezas. Ikus dezakezuen bezala, soiltasun horretan dago edertasun handiena eta de la Galicia, de la cual provengo. Hartzaileen batek, Abram datorren Galizia hartako basoren batean utzitako izango da ziurrenik, eta magia horrekin sentitu eta entzun dugu. Oraindik beste tartetxo bat egingo dugu, haremos una tercera vuelta en los minutos finales de este programa, Abram, así que quédate ahí, hortxe gera zaitez, baina bitartean azken txampa horri ere heldu behar diogu guk Gari eta Manesekin. Izan ere,
larun bat goizean utzi dugu, bueno, kale poza, giro ganberro hori, baina gero badatoz oso maila handiko musikariak eta proposamenak, Jesun Erdenen Mongoliatik, arratsaldeko 7 izango da, Euskal Herria plazan, kanpoti datozen entzat edo, Tolosako plaza adokinatu handien horretan, eguraldiak ahalbidetuko balu behintzat, eta arratsaldeko 8 kami hauek, oso etxekoak, musikari handiak, Iraidean Sorena, eta besteen beste, proposamen honek ere badu berea, eta penalitzateke euriak txoko txiki batera eraman behar izatea, ez da? Hori da, bai, genuen pixkat gaur topikin hasiko gara, eta larun bateko plater handi hori topik parean izatea argazki politorrekin, ez da. Baina, ikusiko dugu guraldiaren menpe erabaki beharko dugu, egia da, probableena izango dela, berdura plazara aldatu beharko gula, baina, esperantzarik ez dugu galtzen. Jesun Erdene dator Mongoliatik, eta da, hau da musikari, bakarlari, kantu irakasle mongoliarra, bere instrumentu mongoliar tipiko honekin eta bere kantu difonikoarekin, pentsatzen dugu, oso plater berezia izango dela, ez da. Hori izango da 7, eta gero berehala 8 kami, Iraidean Sorena, Tolofolken laguna izan dena jaialdiaren hasieratik, iaz Turlak taldearekin jo zuen, eta baita ere aritu zen Hector Bragarekin, eta aurten, sorpresa batzuk ere izango dira, ez dugu den aurreratuko, baina aurten bere taldearekin, bere kami taldearekin dator, eta musikari potentez inguratuta. Eta kami taldea bada deskriba ezina den talde bat, edo behintzan izan dut, Iraidean Sorena eta konpainia, Iraidean Sorena eta Carlosag izango dira tartean, hortik aurrerakoak egia esan musikari asko dira eta ez da beti formazio berdin izaten kami, ez dakit badakizuen Kike Arza kontrabajoan izango den, ez den, ze formazio espero dezakegun, edo baden kamiren magiare horrela ireki xamar izatea? Ireki xamarra, badakigu txistulari... Gariko Mendizabal izango da? Ez, Peio Iregoien izango da, hau ere jaialdeko laguna noski. Peio ere hemen izan genuen, Imanol Iribarrenekin batera aurkeztu zutenean, aldapeko Bax Latin Jazz, zein gehiago izango dugu? Gero Efrain López ere izango da, hau ere musika zelta folk munduan oso ezaguna, eta badira sorpresa batzuk. Hori da. Den ezin dugu kontatu beraz! Geliten diote horre. Larun batean arratsaldeko 7 Jesun Erdene esan du kantu bifonikoarekin, alegia Mongoliako kantu tradizionalak badu gaitasun hori ez, eztarri ahotskorda berdinekin bi nota ezberdin edo bi kantu ezberdin egiteko, eta horren ostean kami formazio handiagoan eta benetan oso ederra den proiektu batean, hemen txari gara entzuten. Horro txikiaren zatitxo mugen dantzan, baina oraindik ere geratuko zaigu iganderako, arratsaleko 7 beste proposamen ederraskoa Euskal Herriko azken txokoetatik, aipatu ditugu Bizkaia, Gipuzkoa, Lapurdi, baina hauek Zuberoa eta Nafarroa beratik iritsiko dira. Michel Bedaxagar, Michel Etxekopar eta Xendarineko Aizpek osatuko duten nahasketa eta proposamen eder hori. Bai, ilusio handiarekin gaude, egia esan pentsatzen dugu emanaldi magikoa izango dela, eta Zuberoako bi artista handi hauek partekatuko dute estenatokia Xendarineko Aizpen ahots magikoarekin, eta seguru gaude igandeko brotxe polita izango dela. Tolofolka, 2 minutu guka hor saioa amaitzeko, 2 ordu terdi ura abiatzeko, 2. edizioa, eskerrak eman barizkigu Garillo Bergat eta Manexu Urruzulari gaur gurean izateagatik, baina ondo baderitzozue, Tolofolkaren esentziarekin amaituko dugu gorko saioa, eta esentzia hori hain zuzen ere Abranku Peirok ekarriko digu, 3. tarte honetan, eskaintzeko duenarekin ez dakigu ze instrumentu den, baina aurrera, Abram. Eta hortxe Abraham Cupeiroren azkena. Y Abraham, tenemos 15 segundos para que nos expliques el instrumento que acabas de tocar.
unas caracolas, el instrumento más antiguo quizás que tocó el ser humano, barraskiloekin resonando en nuestro interior. Hoy os esperamos agortu porque dugu damos un barkoa. pistoletazo de salida en el Tolo Folk. Tolo Folkean gaur arraseleko 8:30, eskerrik asko Abraham Kupeiro eta eskerrik asko baita antolaguntzako kidei gaur gurean izategatik. Gu bagoaz, bigarren kafeak bihar itzordu berria bestelakoa, desberdina, kafe guztiak ere ezberdinak direlako. Arratsaleko 9 hemen Naiz Irratiaren sintonien bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea.